Nik esango nuke 3 piloak antzerakoak direla. Bai, bukatutzat joko dugu erronka. Begira, lagunak! Orain zuaizkan nirea da. Ondo, bai! Neuk margotuko dut gehien. Mila esker, Joko, ideia polita dau. Hau neuretzat, eta hau ere bai. Bai, muino hau nire erresuma gorriko lurraldea izango da. Orduan, zuaitz hau niretzat eta lakoa ere bai, ongi etorri nire mundu urdinera. Eta txirrista eta jolastokiko gauza guztiak lurralde euriko parte dira orain.